hasiera edo abiapuntua. Nik egin nahi nuen novela bat, nolabait zan minimalista, ezta? Nire erronka zan personai bat, eta 50 graduko lur mutur bat, mundo bat, eta bi hiru elementu horiekin novela bat egin, ezta? Baina, nolabait akzio hori bat, hemen gertatu ez da ez gertatzen, behar zuzen gana, ez da hemen etorriko salbatzera, ez da hotelik ez diarik, bera beti bere ugarte horretan dago, eta orduan, esatu nagoen, novela hori da, eta egitu esatu nagoen, niko luze eta ari bati jarraituz eta ez da egiten idazten, eta esatu nagoen, pixka batek enoren estiloari eta ari keinu bat eginez, arek 89 izati biltzen ditu liburuan, eta nik ere esatu novela burutuko dut, 89 atal labur egin ezta? Eta, bueno, denetan kenok estena bat, beti estena bera aplikatzen du eta kontatzen du estena hura 89 modu desberdinetan, ezta? Batez ere estiloa aldatuz, ezta? Eta nik, bueno, nahi nuen novela osatu, 89 atal eginez, baina beti gauza desberdin bat kontatuz, ezta? 89 ataletan versus protagonista, uartetik ez da mugitzen, eta gauza xe horiekin, nola burutu novela hori, ez da bixetan, pixka